Amonaman tangorri, zeruan zeperri, zeruan berri onak, orain eta beti. Ea, lehenengo garbigailua, prest. Eta bigarrena ere bai. Amonaman tangorri, zeruan zeberri, zeruan berri onak, orain eta beti. Oso ondo. Ui! Kaixo! Hene, hau jendetza hau, bai? Ni Amona Josefina naiz, bai. Beitu, eta hon ere baserria da. Gustatzen alzaizue? Bai, oso polita da, bai. Badakizue gauza bat? Takolo pirritz eta porrotzen zain nago. Bai, etortzekoa dia? Ikusi aldituzue? Ez. Beno ba, gauza bat egingo dugu. Ni baratzara noa, itxoitea ikusten dituzunean, abisatu. Bale? Ea, politak. Ea, gero arte. Ai, ze politak gien. Gaztetxo hauek. Bai. Azken naipurdik izena. Ea txalo jen! Iha!
Kaixo! Arratxaldean! Zer modun zaudete! Aupa! Jo ere, primeran gaude! Oize. Eta gaur, etorri gara, noa eta Aitona Amonen baserria ikustea! Bai! Bai! Batez ere, Aitona eta Amona! Hau, hau ez da baserria, eh? Hau, hau jategia da! Aizuta, kolo! Amona, Josefina non dago? Amona, Josefina? Zuek ikusi alduzu, eh? Eta, nora joan da! Da, kolo! Baratzea? Zer gantik ez diogu deitzen? Horixe! Josefina, esango dugu. Deon artean, ea da, bat, bita, iru. Josefina! Josefina, buruan sardina eta ipurdi fina! Barra! Baina zesaten, haize, hori, hori nola esango duzu, Amona. Hori, eta, eta, eta. Takolo ez tagebi! Amona, borzi amarra data. Berriro, berriro behituko diogo, bat, bita, iru. Josefina! Ai! Kaixo etorri zarete! Itxoi! Amona! Ai, Amona! Amona maita gadilla goxu! Amona, beti moñaña! Falta pa! Irritxe poina zaude! Amona goxua! Maita garria zea gero! Amona! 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 Amona, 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 eta txakurarekin lasterketak egingo ditugu. Bai, maitia, deski. Amona, eta katua pitxitsi xaxatuko dugu. Amona, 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 eta astuari xaxatik tira egingo dugu. Aizue, aizue, gauza bat. Baina zue zetorri zarete, jolaztea bakarri. Bai, amona, jolaztea! Diopi! Ez, pirriz da porrotx, etorri gara amonari laguntzera. Zeren, baserrian lan asko egin behar da eta eraskotako lanak daude, ez da, Amona? Eta oso polita gaina. Bai! Erakutsiko diogu gure laguntxoei. Nolakoa dian, baserriko lanak... Primeran! Ea! Ho! Txalo, txalota! Hapa, ho! Triaralai, triaralalalalai, baserrian bizinez bai, triaralalalalai. Kukurrukuka, eikin ez txistuka, egun hon eguzkiari, egun hon den hori. Beia jetzi banan-banan, goizeroko plana, arrautzea jaso goxo, dotoreak oso. Aizurrean aritzen naiz, gogoz baratzean, arbolan frutartzen dut maiz, bilin balantan zan. Belarmeta egin ez dik, bukatzen dut lana, Gabon lagunok hartazue, musu handi bana. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizinez bai, triaralalalai. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizinez bai, triaralalalai. Oilarrak kukurrukuka, jaikin ez txistuka, egun hon eguzkiari, egun hon denoi. Beia jetzi banan-banan, goizeroko plana, arrautzea jaso gozo, dotoreak oso. Azurrean aritzen naiz, gogoz baratzean, arbolan frutartzen dut maiz, bilin balantan zan. Belarmeta egin ez mi, bukatzen dut lana, Gabon lagunok hartzazue, musu handi bana. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizinez bai, Tiara la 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. Orduan, presa udete laguntzeko? Nola ez ba, nola ez ba. Baina, mona, zure esanetara gaude. Hori da. Beno, ikusten dituzue orko bigarbigailuak? Bai, bai, bai. Ba, arropa, barruan dago. Garbigarbila, bai. Zer egin beharko dezue ordu? Badakit, badakit. Arropa garbila atera eta berriro zikindu. Ja, bizikindu! Nola zikindu, nola zikindu. Atera. Eta zintzilikatu! Eta zertarako zintzilikatu. Arropa, porrotxo inbera, zintzilikatu bakero lehortzeko. Eta lehortu ondoren jazteko. Amona! Bestela? Ni zintzilikatuko dut arropa. Amona, nik lagunduko diot. Oite. Oso ondo, Polita, bilon artean egin. Bai, gero arte. Ea, eta zuetorri nedezu nerekin zukaldea, babarruna prestatzea, bazkaltzeko? Bai, Amona! Goatzen! Segi ba! Gura mona da, Gura mona eta egiten dizkego kilimak eta kili. Eta oso modernoa da gainera, begira. Bi garbigailu dauzka, pea inda. Bi garbigailu eta gu bi gerata. Bi gerata orduan lana erdibana egingo dugu. Lana erdibana, niretzako sagarra eta zuretzako banana. Ta golo, orduan, nik... Hemen barruan dagoen arropa zintzilikatuko dut. Hori da nik esan nahi nuena. Hor dagoena, zuk zintzilikatuko zu. Eta hemen dagoena, nik berriz. Ate txuak irekiko ditugu? Bai, bat, bi eta iru. Ate berdean. Bia, takolo. Atxona zemen horren kuleru. Ze sexy den gure atxona. Ai, takolo. Bia. Amona Josefinaren betaurrekoa. Tau betaurrekoa. Aki peta. Me asuntze uste zuia, piriskopioa geho. Ez da zer ikusten, eh? Ez dira. Katzin porretak. Ez dira, betaurrekoak eta. Aitxe. Ego dira, diti aurrekoak, diti poltsak. Nik begiak hemen dauzkat, eh? Bueno, ba. Zen bat arropa daukazuzuk, takolo? Borrotx! Neri suerte handiz, bat tokatu zait. Bat. Besterik ez. Zen bat arropa ezan duzu? Bat eta papo. Porroz negartia! Hau dena zintzilikatu behar baldin badut, ez dute etxakurarekin jolasteko astirik izango. Bueno, porroz, bekira. Gauza bat egingo dugu, jolas bat egingo dugu, Jolasta! Nori gustatzen zaio asko jolastea! Ne! Guri, bai! Horroan, bai, jolas bat egingo dugu. Bai! Lehen da bizi, arropa ontzi hauek, barruan sartuko ditugu. Barrura, oitze. Hemen nirea. Artu eta sartu. Ateak itxi, oso ongi. Beno! Hori egina dago. Orain, bigarren pausua. Zer egin behar dugu, ba? Bertsoa bota. Bertsoa. Hau, esan behar duzu. Opa, opa, opa! Opa, opa, opa! Nik esango izu, porrotx! Opa, opa. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa! Non dago arropa? Hemen barruan. Hemen barruan, takolo! Orain txe bertan sartu deguta. Uy, pazientzia. Gato zona. Badakigu hor dagoela. Badakigu gusartu dugu. Gusartu dugu lako. Opa, opa, opa! Hori, esan behar zu. Opa, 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 non dago arropa. Opa, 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 bara txuri sopa. Txopa. Txopa. Sopa. Sopa. Txopa. Beno. Nork esan du sopa. Txuk esan du txu sopa. Ze sopa! Ze sopa, baina nondo ez fideoa! Ze esan dago! Nondo ez fideoa! Opa, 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 nondago! Arropa! Arropa! Naiko, ulertu duela. Hori esaten duzu eta gero, pentsatu eta aukeratu. Nahi duzun garbigailua. Nahi duzun atetxoa, zabalduko duzu eta hor dagoen arropa. Besterik ez, zintzilikatu beharko duzu. Baina... Nik ireki behar aldut lehen da bizi. Hoxe bera.
has hecho, Iba? Ni cago en que conduce, ¿eh? Se mata ropa de web, ¿eh? Va. Men bat. ¡Hala! ¡Horain se verta! ¡Pampilla bat! ¡Zuela un duco ya sué! ¡Deno batera, eh! ¡Presa de té! ¡Va! ¡Vita, Iru! ¡Opa, opa, opa! ¡Dóndago! ¡Aropa! ¡Oe, oe, oe, oe! ¡Oe! ¡Oe! ¡Nik! ¡Au, au, queatzen dut! ¡Horroch! ¡Baina au, nire adala! ¡Baina nik lendabizikoa! ¡Lendabizik aukeratzen dudanez! ¡Zuk, zuk! ¡Aluntza, Juan Manezu! ¡Ni aluntza! ¡Eatxokoa! ¡Ba, bi, taero! ¡Iepa! ¡Auxoparia! ¡Auxoparia! ¡Porrotxen mañak neri bai grazia! ¡Zer gertatu da ben! ¡Zer egin dut! ¡Ota! ¡Trampa egin dit! ¡Takolo! ¡Zer gertatu da ben! ¡Ez ari dazu! ¡Begira, begira! Esango bizut, jarri, jarri hemen arropa antzia. Tateak itxiko bitxuko eta zango bizut. Zuk esaten, esaten zenuen bitartean, ba, ba, ba. Opa, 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 non dago arropa. Ongi esan dut, eh? Oso ongi esan duzu, primeran. Zer egin dut nik? Zer egin dutu? Buelta eman diot. Eta buelta ematerakoan zer gertatzen da? Pues katxiporreta. Tokitik aldatu iten diela. Be katxip... Kuri, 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 kuri. Katxiporreta. Kopia eta fotokopia! Berdinak direla! Tamoro! Hori, abetu zara! Hori, etzaio lagun bati egiten, eh? Eta pentsature! Baina gaur hemen baserrian gaude eta baserrian festa giroan nola... Eta pentsature! Zergatik ez dion Nikolain trampatxo hori piditxe egiten, eh? Piditxe ingo dizu! Bai! Eta guk ero parrengo deu! Un parrengo! Algarra da bizitzu! Ha, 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 ha! Baina zuek, zendio zuek zerezak joan, eh? Ete. Ni, izkutatze joan gora ez. Izkutatzen zeitez, eta guk trampa ingo jo, eh? Baina zuek, primera... Ni jaio nintzen, txiki txikia. Ni jaio nintzen, udaberrian. Dena jaten nuen, nian, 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 nian. Dena jaten nuen, ez neta taloa. Kaixo pibit! Kaixo porrot! Zer manu txaude? Ongi! Eta babarrunak borborrean! Zego txuak! Zintzilikatu aldituzu, arropat! Ez, editu zintzilikatu. Baak izu zergatik! Zergatik! Zurekin jolastu nahi dugulako! Abai! Bai! Goazen jolastera! Oso ongi, begira! Hau nire arropa untzia da, eh? Zer bat arropa dago barruan? Papilla, papilla. Bai. Eta zen bat arropa dago, zure arropa untzian? Hemen gonetan... Oh, bakarra? Hazen miseria, eh? Bai, atxona zeben honen lotarako txapela da. Ba, orain, arropa untzia hartu behar duzu, eta garbi gaiuan sartu. Hemen barruan? Bai, hori. Ongi, itxalon, eh? Segituan sartu jona ez barruraino? Baina, ai... Zientetu. Ai, kontxo, ai! Bari, mondonga! ¡Ay, superrón! ¡Ate aceite sortica! ¡Va a canica ropa ya tu barro, chupidich! ¡Va, va, va! ¡Esa le nagó a Isu! ¡Vete la churro más vete la gato cosea! ¡Hala! ¡Sartu de Isu! ¡Vai! ¡O chonqui! ¡Va, ahora! ¡En vena un real jarri aceites! ¡Eta nik! ¡Esa ten duda na! ¡Es réplica tu barro, chue! ¡Ongi! ¡Opa, opa, opa! ¡No te hago compota! ¿Compota? ¡Compota! ¡Va, esta! ¿Eh? ¡Abre! ¡Compota es! ¡Non dago arropa! ¿Arropa? ¡Eta hori esaten duzu nial! ¡Nik! ¡A nike, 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 nike! ¡Zu! ¡Zu! ¡Nik! ¡Nahi duzu una techoa! ¡Irekiko duzu! ¡Eta bertan dago en arropa sin txilikatu garko duzu! ¡Ongi! ¡Orduan! ¡Ni nahi dudan a techoa! Bueno, nahi duzu una baño. ¡Au, eh! ¡Bai! ¡Ados! ¡Hala! ¡Prentza, ode! ¡Bai! Lagundu jozue, eh? Eta aquí osongita. ¡Ala! ¡Ea, ba! ¡Caeus unean! ¡Opa, opa, opa! ¡Non dago arropa! ¡Ja, ja, ja!
bukatu duzu? Bai. Eta hau aukeratuko duzu? Bai. Oe, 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 oe. ¡Trampa! ¡Trampa! ¡Trampa te has hecho erizo! ¡Es que guinduzuta! ¡Ni vuelta mandioneta! ¡Trampa! ¡Vuelta, bai! ¡Vuelta, bai! ¡Baina zenbat vuelta mandizkio! ¡Bi! ¡Bat! ¡Bi porrotx! ¡Bat! ¡Bi zandira! ¡Balgei bat! ¡Balgei bat! ¡Balgei bat! ¡Balgei bat! Porrotx, baina... ¡Bi vuelta man behar! Vuelta bat baizik? Nik ez dute zen uletxe eta kolo! Baina begira, urrengoan, horrela hasten zaenean, bueltaka eta jiraka, guk esango izugu. Geldi! Papo! Papo! Askida! Eta zu orduan gelditu! Ni, Vicente, Vicente betitente! Arrezko estatua izango! Vicente betitente! Horrela! Zue laguntu koia zue! Ea ba! Guain bai, egiko deula parri! Ni, eskutatzea noa! Martin Konkortxua! Martin Konkortxua! Martin Konkortxua! Kaixo pidi, txermodu txaude politi hori. Aizu, ara indik ez dituzu arropa zintxilikatu! Zin politia dene, ez ditu zintxilikatu. Bakizu zertik! Zergatik! Txurekin, gehiago jolastu nahi dugulako. Aizu, ba, ni aspertu naiz, zintxilikatu dut nerea eta nahiko. Ara, eta horrein zeiten deu. Eta jolastu, jolastu, jolastu. Pidit. Deno jolastu nahi dugu zurekin, pidit. Ongi baina azkena. Osongi, osongi. Tia, pidit. Orain goal, abonaren betaurrekoak eman guizkizu, toi. Ose polita, bihotzekin. Oso polita dia, baina ez da zer ikusten, Betaurrekoak, garbi gaiuan sartu. Bai. Eta orain, lehen gaizki induzu tapirik. Abai. Bi aldiz ezan behar duzu, opa, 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 non dago arropa. Ongi birritan esango dut ba. Otxongi, nahi duzuneak. Ea, opa, opa, opa. Non dago arropa? Opa, opa. Non dago Txapelduna, aceituna, oe, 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 aceituna, txapelduna, aceituna, oe, oe. Hau separeguna. Zabel alertu arte. Txapelduna, txapelduna, oe, oe, oe. Zergatik, abesten du txapelduna eta. Ez du negarrik egiten. Oe, oe, oe. Baina zer indu? ¡Gagolo! ¡Bosgarren atea! ¡Txapelura! ¡Txapelura! ¡Trampa! ¡Tajolo! ¡Tajolo! ¡Trampa! ¡A la jaña! ¡A la jaña! ¡Txapelura! ¡Txapelura! ¡Se posizau de pirritx! ¡Zergati! ¡Zergati que es diogu! ¡Panchikari de etxe! ¡Pirritx! Pantxikare dituko diogu. Pantxika eta... Azmakizuna, azmakizuna. Animalia da. Abai? Txiki-txikia da. Txiki-txikia, txingurria. Eta oso txintxua. Txintxua, oso txintxua da. Bizi dituko jot. Pantxika! Pots, pots! Pantxika! Pots, pots! Hazen, soinu arra da. Oso adorra da. Abai? Bai. Ba ez toki, ba filiatu, ala. Aiene! Aiene! Eman, panxika! Eman, emanian! Ikurri erdi erdian! Panxika! Estop! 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 Hai, kotxin zako da, estop, Hori ez da astoaren izkuntza! Galdi egoten! Ba, zer ez nola esaten zaio astoari? Galdi! Zo!
Astoei, zoen zan behar dut. Umek ere badakite eta. Nola esaten zai astuari? Zo! Nolo batega, oike! Apa laura! Kirrin, kirrin, kadabil, baserriko bidetan. Kirrin, kirrinka, kirrinka, asto txikia. Asta kiloa. Asto maitea. Iritsi gara. Geldi gurdia. Asta kiloa. Asto maitea. Iritsi gara. Geldi gurdia. Baserriko bidetan, kirrin, kirrinka, kirrinka, asto txikia. Asta kiloa, asto maitea, iritsi gara, geldi gurdia. Asta kiloa, asto maitea, iritsi gara, geldi gurdia. Kirrin, kirrin, kadabil, baserriko bidetan. Kirrin, kirrinka, kirrinka, asto txikia. Kirrin, kirrin, kadabil, baserriko bidetan. Kirrin, kirrinka, kirrinka, asto txikia. Apa, Panchika, txalo gero batzuretako! Riberan, Panchika! Eta gainera, azarre dago, pagakizu ezeatik! Zeatik, porrotx. Zein duzu? Izatxatik tira. Izatxatik tira, oain berak egin goizu bai. Hala, lagundu izatxatik tira. Esan zo! Zo! Oli, oli. Oain berak atxin porrota. Zo! Txintxo. Bata, bata. Zo! Atxin. Zo! Atxin. Batxika. Zo! Zo! Baina non dago astoa? Joan egin da! Gu ez gara astoa. Hora, amona. Hora? Amona. Rakolo. Triste nago. Triste ez zaude, amona? Bai, porrotxek mine indio nire asto txuari. Ai, asto gisa joa. Baina ez jarri triste, amona. Bakizu zer? Zer. Gu payazoa gara. Bai. Eta zu, gu elaguna zara. Eta gainera, asko maite zaitugu, amona. Bailazoa, zure laguna, gaituzu, beti prez, eta triste, baldin bazaude, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Sudurrak, gorri-gorriak, botoiak, borobilak, zapatak, ondi-ondiak, zatoz laguna zaitugu.
familia, zapata, un día, sato, laguna zaitu, sato, laguna zaitu. Buruak, buruak, metzko xoak, bihotza, beti beroak, kantari, aurrera goak. Pozin nago orain, oso pozin. Egin pozin nago nez patata tortilla egingo dugu. Patata tortilla? Bai. Mona, gureko ez daintzen zaigu pila, pila. Bai, oso ondo orduan. Bakizu ba. Nor jungo da horretzen bila. Nia mona, ni joango naiz arrautzen bila. Eta ni orduan patatak ekarriko ditu. Eta ni, amola, amola, eta ni, jango dut. Porrot! Hori guztion lana da. Noski? Bueno. Denon artean jango dugu. Bai, baina, hau, gure lagunek ez dute tortilla nahi, eh? Ez dezuen nahi. Orduan earki gaude. Noski bai ez. Ea, haundi bat prestatuko dugu denontzat. Bai? Zartaia prestatzera nahi maitia. Prestatu tortilla haundia eta ekarri karretilla. Hala. Oiategian begiratuko dugu, eh? Ea, arrautzari badagoen. Pepita! Ai, ene! Ai, pibit! Ze! Hemen arrautzarik ez dago! Luma ugari eta arrautzarik ez! Baina! Pepita nire begiratuko jo tipurrat pia. Dugu arrautzipe, eh? Ba. Agian aurrek ekarri dituzte arrautza? Ekarri alituzue! Orduan, zer egingo dugu? Orduan! Balaki! Zer pidit? Zuk egingo duzu arrautza! Ne? Eta, bai! No, baina arrautzak oioek egiten dituzte, ezta? Porrotx! Abai? Bai, begira, bizapi hauekin ipurdia garbituko dizut. Aitu, nik egunero garbitzen dut ipurdia, eh? Baina, hobeto garbituko dizut. Utsiko jod? Bai! Ea ba, garbitu! Kilimak egite izkiazu, eh? Horain, beste atletik, porrotx! Beste atletik. Bai, garbitu! Naiko! Hori da! Eta orain? Entzu! Makurtu egin behar duzu lendabizi! Kutxu! Rauz! Eta jarraian, ba, egin behar duzu nara... Badakit, jarraian, indarrasko egin eta... Iaapala balabadu! Egun eroite ditu txiki-txikiak eta marroi-marroiak! Porrotz! Sí. Oiek, kaka pilotatxoak dira! Abai! Eta guarrautzen ez ari gara, kontxo! Eta orduan zer egin behar dut. Zuma, de Montre! Makurtu! Ego kastindu eta ka! Hori izango da katxondeoa, ez da. Bene-benetan hori naiz! Hori egin behar aldut! Bai! Beno, ba orduan zuen lagundu behar diazue, eh? Beno batera! Makurtu! Makurtu! Ego kastindu! Astindu! Eta kokoko esan! Sorionak, beti, sorionak!
polita dela. Bia, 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 nire alabatxoa. Porrotxa ze arrautza txikia egin duzuna. Txikia eruitzen altzaitzue. Bai. Ba orduan titia mango jo, tala. Ongi, zukabestu eta nik dantzan gingo dut. Eta zuek ikasi, eh? Presa dute? Bai. Tori, maitia. Arrautza txikia, tori titia, edan ez nia, gotxo gotxua, dena zuretako, eta onditzen zarenian, nahi badutxu, jango dutxu, ongile eta txistorra. Hala. Bai hori xe. Porro txiki txikia jarraitzen du. Txikia jarraitzen du. Begira, zelako jendetza, guztiontzako, gutxienez, alako arrautza bat behar dugu, porrotx. Arrautza popotamo bat. Hori da. Orduan, zuk zeuk egingo duzu. Nik! Bai! Nondik, mendik! Bai, zera, belarriko zulotik. Eta, ketzepe. Aizu ba, baniri latxa ematen di! Jesus neska, nik egiten pa? Bai, baina, alako haundia eta hemen di? Lasai, pirit, lasai, pia. Aina haundia, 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 izan behar duenez, ba, amar arte zenbatuko dugu. Eta lotxik ez izateko, begiak itxiko ditugu denok. Bai! Ongi horrela bai! Tori, nila hunduko ezu, gordetxatxua, rautxatxua. Eran poltsikoan. Nire alabatxua. Deno batera, begiak itxi! Makurtu egin gona izen mentxe, bai, porrotx. Zu makurtu, bai. Bai. Begiak itxita, amal arte zenbatuko dugu. Bat, bi, iru, lau, bort, txei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amal, nahiko pirit, nahiko. Azkiala! Bai. Txalo bero bat piritzen za. Txoriona, pirit. Txoriona, txuri. Nik egin aldu! Bai! Txuk egin duzu, pirit! Zakutik atela duzu! Etx. Gainera behira, bizkia dira. Bai! Aizu, pirit, etxaitetazte, neti, azarete. Aizu, pirit, zazen emendu dure ala. Pirit, gatzi porreta. La. Kaixo, pirit. Begira, hemen dauzkat patatak. Patatak. Bai. Aizu, takalagozen patatak zenbatzera. Asko gostatzen zen du patata zenbatzea. Bueno, bai. Ba, hoxe ingo du orduan. Patata zenbatuko bitxugu, guk denon artean, eh? Ea. Ongi ba! Ea ba, ea zema patata ekarri ditxugan, eh? Poliki, eh? Bai! Bat! Patata! Bi! Patata! Iru! Lau! Bo! Sei! Zazpi! Emeretzi! Ogeita lau! Berrogeita mabos, bosteunda! Sei! Mila zazpi mila sortzireun da bederatzi, eta ama bos mila, eta amarri mila, eta... Pirritx, zenba patata laude? Sei? Sei patata, bai? Miserable. Aiene! Pirritx, zenbatzen eta zenbatzen oraino joan zaila. Kamioi bat! Kamioi bat, garko genuke. Sei patata eta arrautzarik ez. Nola ez ba? Non daude arrautzak? Ze esan du amonak? Ez dago arrautzari. Beno, egia esan txiki-txiki bat badugu. Txiki-txiki bat? Bai, porrotxen alaba begirazazu. Nolakoa da? Alakoa. Honekin pintxa txiki-txiki bat egingo dugu? Utzi pixka pentsatzen. Ah, badakiz ere egingo dudan. Arrautza hartu eta bain behar dut untzi txuri bat. Hemen, baserrian edo inguruan. Horkituko dugu, untzi txuri bat. Eta arautza. Hemen! Ara! Ekatzazu. Bai. Arautza eta untzi txuria. Pa! Ba. Musu bat, ematen dankoan. Arautza magikoa bihurtzen da. Hemen sartuko dugu,
eta txs. Magikoa porrotx, porrotxen arrautzarekin. Bai. Ai, ai, ne. Begira, oain deon artean, iz magiko hauek esango ditugu. Ea ba, tza, tza, tza. Tza, tza, tza. Arrautza eta jaio tza. Arrautza eta jaio tza. Ita, ita, ita. Ita, ita, ita. Agertu margarita. Agertu margarita. Eskuak den-den-denok, eh? Poltsikoetara. Oh. Hauts magikoak hartuko bitxugu. Eta ona hemen ditugunean. Ea bai, bat, bi eta iru, bota itzagun. Bua! Bua! Zepalita! Eta orain, mai gainean utzi. Ongi! Hola, xe, ze esan dugu, Helenita, Agapita, ala Margarita! Margarita atako! Margarita, ez da? Bai! Ba, ea norrateatzen den hemendik. Margarita! Arrautzatik jaiota! Aizutako lo, lana egin du gainera! Hala asko egiten donek. Arraltzak gozenak egiten ditu. Oh, takola, baina oraindik ere lan gehiago egin beharko du, txiki txikia da ta. Baina zesan nahi duzu. Gure margaritak. Txiki txikia dela. Bai. Baina begia ze polita, lehen pirritz. Oso polita, baina txikia da takolo. Beno, eutxi, eutxi. Bai. Eraman zazu, oliategia. Era, zatoz ba, agurtu gure lagunak lehen da bizi. Agur, agur. Agur! Kutxi-kutxi! Agur, pirri! Bazen oiategira! Bai! Zatozten irekin! Zatozten irekin! Denok eskua poltsikoetara! Eta orain bai! Lehen da bizi hautsak hartuko ditugu! Eta orain esango dugu! Ia, ia, ia! Ia, ia, ia! Oain Margarita! Oain Margarita! Ondi, ondi, ia! Eta bat, bi eta iru! Bota itzago nautzu hiek, eta ni izkutatzean noa! Eta kolo! Aiene! Txer egitu txutako! Aiene! Jati poneta! Txer egitu txu! Begira, Margarita! Alze ondila! Egite! Goizean goiz banoa oliategira, porra porra olioei harto goxoa. Hoxe pipakita, benita pepita, inon ere ez dut ikusten margarita. Non ote da, aiene non sartu da, trallara. Amonaren olioa galdu eginda. Marga! Nola! Txakurrak ez du usain du guau, guau, guau. Zaldiak txerritoki da bidali nau. Txerriak ez daki, behiak ikusi ez. Margarita azaldu zaitez mesedez. Nonote da, haiene non sartu da, tralara. Zakigu, nora joan den. Batzen gora. Gambarara igo naiz haren bila, simaurretan ibili naiz erdi bila. Ujutik irten, zukaldera sartu, maigainean eserita topatu dut. Margarita, haiene margarita, Margarita, gehien gustatzen zaiona, artoa, da? Artoa, goxo-goxoa, eta nola ez bat, amonaren taloa. Horregatik, ona hemen gure amaika, taloa. Opa, Margarita! Bai! Hala, eta orain,
Kriston tortilla egingo dugu, bai! Horain tortilla egingo dugu, hoize bera! Tetaz, ez pentsa tortilla bat egingo dugunik. Egingo ditugu, 11.000 tortilla. Denontzat, hoize bera. Denontzat, bakarrik nago? Ez dago inor. Ara, begira hemen nor dagoen. Txori maloa dau, txutxu du izena. Ta bera ere askotan, bakarrik dago, baina gaur, txoriekin egan egin nahi du, dantza egin nahi du. Gu lagunduko diogu. Txori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan, txatxapela dantzan. Txepe txatxek, txermena handu. Txirritxoek, txintxintxalo egin. Txatxatxetxe, txintxintxo, txantxori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan, txatxapela dantzan. Txermena handu, txirritxoe, txintxintxalo egin. Gorputza lastoz beteta, makilez ezurrak tenteta. Zaste, txoriekin jolastea, nire bai, gero arte! Ai, pizit! Ai, pizit! Hori ez da txori maloa! Hori ez da txori maloa! Ez da! Ai, nola te da! Nola te da! Azte, itxura duen! Ui, nori zango te da! Nik ez dakin orden!
Euskal Herria country? Well, is this the Amona Josefinaren house? Oh, well, well. English, Pit English? Pit English, bai. Eta English nire lagunek baino gutxigo. Aizu banik ez daukat Pit Englishik. Zer behiratze, mutur luze. Nik erakutsiko jotoni, euskera zitzegiten. Hori da! Lehen da biziko ikasgaia. Ni porrotx naiz! Ni porrotx naiz! Ez! Ez pa! Begira, bera da porrotx, eta ni pirritxetaz! Bera da porrotx! Ikasi duzu! Eta ni pirritx! Eta zu? Ez pa, ez ez! Porrotx! Pirritx, zure izena! Izena Madalena. My name! Ni naiz Makei! Okei, Makei! Ba ez dauka bate grazik, Eta zertara etorri zara Euskal Herrira, Ni etxobi, monei! Moni! Eta ni, momen, nik egozi amuna ben... Baserria! Baserria! Eta erosi ondoen, nik bota! Bota? Eta gero, nik hemen egin aeroportu haundi! Ba ez era, hemen Euskal Herrian txoritxoak nahiago ditugu! Eta gero, nik hemen egin super... Superman! Supermerkatua! Baina hori ezin liteke, guk nahiago ditugu baserriko gauzak, eta gainera, Amona Josefina nondik aterako du bestela ez negozioa. Ez nea, no problem, papubila! Papubila! Aizu eta arrautzak? Arrautza, no problem, papu oioa! Papoio! Aizu eta otartekorako txorizua? Txorizua, no problem! Papu, txuiak! Aizu. Eta baserriri gabe, zer egingo du gure amonatxoak? Amona, no problem! Papu, amona! Nola, papu, amona! Amona, beni dogea, eguzki hartzea, porrot! Berrira, porrot, itxarron! Baina. Aizu, porrot! Gizon honek melokoto justelduaren aurbegia dauka! Eta gainera, oso maltzurra dirudi, Bai. Kontuz gero! Ara! Zetra mankulu dakar! Zenda hori! Porrotx! Baina noa hua, motel, noa hua! Berria, porrotx! Porrotx? Pliz! Bai, piz hori komunian, imara de pixa! Iopa! Berria, porrotx! Makei, supermaxin! Ez ne put! Zuek eskatu, ez ne put, eman! Ez nea gauta, txorriztua, porrot! Eta, emate aldo batidorik? Batido? Batido ewe, porrot! Ahoi! Batido ewe! Orduan, txokolatezkoa nahi dut! Ez da pentsatu ere, ez dugu batidorik nahi! Baina, Piritxe, hain urrutitik etorita, aukeratxo bat eman balko jogu gizajoni ez da. Porrot! Txokolatezkoa! Txokolatezkoa! One, two, three, hup! Hazen zarat ateratzen duen, eh? Aizu, etzazu, kitu gala espada! Txikoreta! Ara, Makei! Zerzi! Baina, hau, naturala alda! Oso! Naturala! Very good! Pulua uenkea! Naturala! Abai, Ba, nire handideinuak dioenez, kiak pupua egiten du biriketan. Eta guen, porrot, eskua sartu eta hartu! Hemen zulo honetan? Amen, porrot! Amen! Porrotxetzazu eskurik sartu!
Baina zuk ze uste duzu, krokodilo bat nagoela da. Agian eskua jango dizuta? Eskua sartuko dut, bai ala ez! Begira, euskaldunek ez dute bate bildurri. Nik sartuko dut eskua. La diola, la diola, la diola, la diola. En vez de txio, que se rei, melón txio. La diola, la diola. Hilargeta. Porrot. Txoko. Txoko, txoko. Txoko. Txoko, txoko. Txokolatezkoa, porrot. Txoko, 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 txoko. Txoko, txoko, txoko. Hori makei jauna. Eta bai. Altxekin! Altxekin egin duzu ez da? Ara? Oi? Ua! Berria, porbat! Hau ez da zer, porbat! Hauen, zure izena jaui hemen, puntxan. Eta zuretzako, monen, eta ez de put. Eta niretzako, bazerria! Dik! Nik esango diot, aizu, eta norentzako izango da batidua, Batidua web porrot, batidua ere! Niretzako! Zuretzako! Hemen sinatu behar da! Hemen, puntxa! Punta, punta. Porrot! Porrot! Zer? Ez azu sinatu! Zatik ez. Amonaren baserria bota egingo duta! Eilata, ez! Porrot! Sinatu, please! Sinatu, please, bai, bai! Ezin duzu eta kitxo! Baina, Amonaren adabazerria! Abai, amon! Sinatu, please! Please, bai, please! Ezin duzu! Itxoi pizkatiriz, nire lagunei galdetuko joz. Sinatuko du, bai, adai! Papo! Papo, bukatu da eztabaida. Makei jauna, nire laguntxoa idiotenez, baserri amonarena da eta amonatxoak esan behar digun sinatu ala ez. Amona, itxe guin? Itxe guin, itxe guan. Itxe guin, guin, guan. Amona, amona, ra, ra, ra. Porrot, no problem. Amona, itxe guin. Bye, bye. Nola bye, bye. Ez, ez. Ari. Gainera katxondeo, bye, bye, esaten du. Gauza bat esango izuet, eh? Ez teo sinatuko! Ez da pentsatu, eh? Ez da pentsatu, eh? Porrot! Zer? Begira, edari zikin hau hartu eta zas! Urrutira botako dugu, zakarretara! Bai, otzo ondo, urrutira botako dugu. Eta tramankulu itxusi hau hartu eta zas! Urrutira botako dugu, zakarretara! Hoi, neska, jatorra. Aizu, pirin, zuk tramankulu hau botako ezu. Eta nik batidoa, bai? Agitari! Ea ba, hemen diputza egingo diat. Pizka bat naztatuko ete. Otxo, otxoa da. Etetxan ezer piretzen. Nik bakarrik ezin dut laguntza behar dut. Piretz! Aizu. Neko dela! Ez gehiago edan! Azen mani mondota! Aizu! Ez altzela ohartu, oraindik edari hau zikin-zikina dela txar-txarra kutsatuta hau txekin egine dagota! Bai, pirin, baina, otxo-gotxo-gotxua dago, eh? Raizea! Gotxo-gotxua! Baina, porrot, zer nahi duzu? Guztiak zolariatzea ala! Mira, batidua edan eta pupua txortu zein bizabele txoan. Zau elazai, berala konponduko dugu arazoa! Ai, takala! Andereño!
Mesedez, andereño, non zaude. Amona, amona, goxe piña, hemen txabeletxo handauka pupua, mesedez. Amona! Ai! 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 Ia, ia, ia! Non dago larri aldia, hemen zuekin, lau burugarria! Hemen piritz, hemen dago larri aldia! Oh! Ez ote zara, geldituko! Piritz, Kocho. Zabeletxoa, pupua, zabeletxoa daukatu. Ea, honekin emango izut, eta berela konponduko. Eta pentsatura, aio. Beno, ea ba. Zabeletxoa, tereño. Entzuteko arekin egingo dugu. Horre zertarako balio du. Entzuteko ba? Baino da. Porrotx ez da telefonoa. Haze txapuza, leze entzuten, eh? Begira, buruan duzuna, adituko dugu. Beti bezala! Piritz, hemen zabeletxoan dauka pupua! Lehen da bizi, bihotza! Bihotza. Piritz, zabeletxoan! Ea da zabela! Ai, ale! Ene! Ene! Zer uste duzu? Hori, iparraizea da. Ez, iparraizea ez, ipuraizea. Piritz, zendan azazu. Zaude lasai. Bai, hemen. Amonaren esaela esan, bai. Eta berala osatuta geldituko zara. Errepika ezazu emesedez. Bai, errepika tu. Ea ba. Senda, senda, miriku! Oia kakasiriku! Hemen zuar eta ni hemen! Eta lehen guztiak musio emango diogu! Pa! Naikua. Oso urduri nago. Ez ezu piperrik ere, ulertzen. Piritz! Bai! Zegatatua. Begira eta kolo! Makei maltzurra etorri da, monaren baserria erosi eta botan nahian! Sinatu arazi nahi zigun papela, baina egun noski ez dugu deus, sinatu! Makei maltzurra! Eta ekarri duen traman kulonetatik edan duen batidoti, begira zelako puzkarra botatzen zituen parrakek! Ez daria izango, ez daria izango! Bai! Oaintxe bertan, amonaren gara noa. Den, izango diot. Eta zuek, ez sinatu baina ez zertxo ere. Ez da betxatu ere. Egon ba, amonaren bila noala. Amona! Amona! Hau baidela bai larri aldia, amona! Zer uste du gizon horrek, guen gainatuko gaitula, ez da betxatu ere. Ez da betxatu ere. Amonak ez ere zan gabe, ez teu sinatuko. Ez ba. Ara, amona! Ui! Kutxe, amona! Amona zori eta! Amona! Gizon bat etorri da, eta papel bat sinatzeko ezatigu, zure maserria erosteko. Sinatxua zaipo guatzen. Amona! Sinatxu! Bai. Amona, sinatzeko ezatigu, sinatzeko. Ez! Amona! Totxoetan. Orain entzungo dugu garbitagarri. Zer esan duzu? Zu, sinatxu, pauat! Sinatxu! Ez gerik asko amona, bai. Horain bai, eh? Oso ongi entzun diot. Sinatxeko eta... Etzen amona! Etzen amona! Makei maltzurra! Makei maltzurra! Amonaz mozorrotuta! Amonaz mozorrotuta! Katxiporeta ze trompeta! Porrotx! Zer?
zeo zer egin behar diogu. Berriro etortzen baldin bada, emango dio da pul ipurdikoarekin, zerua jo bialikoet, oitxe. Oso ondo! Ikutxiko du horren, bai. Obeiekin! Ez dira, kinistu ere, horrela da. Hemen da ota! Ez! Baserria botatu! Hala! Amaika ikusteko jaioa gera gero, baina, zer egin duzu astak idolakoa? Amona jo duzuta! Kontu zibilizaitez, hori, ez da amona! Ez da amona eta zenda, ba! Maltia! Amonalda! Jose Peñado! Ez du pariata, Jose. Ea, zegertatu da! Amona barkaio zu izan ere duela gutxi, hementxe izan da makein maltzurra, zutaz mozorratuta! Bai! Eta baserria botatzea nahi zuen, eta papera sinatzea, Amona! Ere baserria! Bai! Gauza bat egingo. Zuei ez dakit, baina niri personalki pazientzia bukatu zait. Hoize bera. Ba! Zuei ez dakit, baina niri ere bukatu zait pazientzia! Eta zuei bukatu zaizue pazientzia! Ba, gauza bat egingo dugu. Txista, ipurdian tximista! Hoize bera! Horeintxe bertan! Maitia, eskarmenturen bat eman beharko diogu gizon horri. Hori, Amona, eta zer egingo dugu? Badaki... Zer? Erakutsiko diogu, nolakoa dien, baserriko abereak... Listorrak! Bai! Otxongi, Amona! Prestatxera nire joa jodit, txikiak eta biurriak! Eta orain... Merezitakoa! Bere milizina emango jau, oitxe. Bai. Bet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 
sentitzen da. Gorputza. Zer egin duzue? Zer egin du ba? Batido naturala. Hoize da. Natido naturala. Hori, entzun behar dugu. Kaka! Batido petrala. Kaka! Naturala, amona elezuga. Aten arioa. Gorruaitz. Azak. Hoi edin naturalak. Dai! Dai! Ara, kantuntillo tan dao! Amona! Amona! Alde indula! Amona! Hau poza, bai! Begira, benda ho! Ea, zer esaten digun! Amona! Kaixo! Damututxa nago, Amona! Ai, damututa nago! Bai! Ospatuko dugu, dantxa bat egin! Amona! Egezu! Dantxa! Ai! Oguen? Bai, oso reixa da! Dantza! Orpopunta, orpopunta, aurrera ta itzulia. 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 Plis, plis, plas, txaloka, irakata bi buelta. Plis, plis, plas, txaloka, irakata bi buelta. Orpopunta, orpopunta, aurrera ta itzulia. Orpopunta, orpopunta, aurrera ta itzulia. Orpopunta, orpopunta, aurrera ta itzulia.
Orpo punta, orpo punta, aurrera ta itzulia. Plis, plis, bla, txaloka, girakata bi buelta. Plis, plis, bla, txaloka, girakata bi buelta. Orpo punta, orpo punta, aurrera ta itzulia. Orpo punta, orpo punta, aurrera ta itzulia. Orpo punta, aurrera ta itzulia. Orpo punta, aurrera ta itzulia. Plis, plis, bla, txaloka, giraka eta bi buelta. Plis, plis, bla, txaloka, giraka eta bi buelta. ¡Jamona! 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 ¡Hemen dica uran, ni ure! ¡Baseuian biziko naiz! ¡Bai! ¡Ea ba, erakutsiko dezuen nerea! ¡Etorri gurekin zuek! ¡Baita mamutsa uen! ¡Baratxare bai, no eski bai! ¡Oh, jamona! ¡Basti junga bea! ¡Makei! ¡Makei baserri tarra txalo mero ba! ¡Osoki! ¡Baguatxa, güey! ¡Ama nahi, nahi, nahi! ¡Eta oso pozi daude gainera! ¡Oso pozi gaude! ¡Oi, pozgarria da! ¡Po! ¡Poz, po! ¡Po! ¡Pipiriz, po! ¡Po, po, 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 po! ¡Taitaie! ¡Hapa! ¡Ea batizunea, hon! ¡Denun artean! ¡Hei, ho! ¡Epo y taitaie! Ederki pasatu dugu, bai. Baita, eta gizon horrek ikasi du, bai. Baserri hori asko maite dugula. Bai, bai. Ezpirriz? Hori da! Baserria gurea da, eh? Eta erreka, eta mendiak, eta gure hizkuntza! Hori da! Euskal Herria zala gurea! Hoize! Dena, maite dugulako? Gurea da gurea. Gurea da. Da, gurea da, gurea da, hey!
Agur beste bat arte! Muxo handi bat, bat, bi eta iru! Ba! Ba! Beste muxo handi bat, bat, bi eta iru! Ba! Eta beste bat, bat, bi eta iru! Ba! Ba! Aupa! Agur! Beti arte! Hoize! Lotara joaten naiz haren besoetan argitxo bat dago gela ilunean ohean sartuta ura ondoan irakurtzen hasten da ohean sartuta ura ondoan irakurtzen Aita, aita, ipuin bat kontatu Aita, aita, amets egin nahi du Ipuña entzuten pampinen artean Txikitxoa goxo Aitona mona, bazarreta gazte, andreketa gizonak Ez du gorderik behar, inoren zorionak Jaso galtza barrenak, izten dantzara arrotu gonak Aupa neska mutilak, aupa aitona monak Bazarreta gazte, andreketa gizonak Ez du gorderik behar, inoren zorionak Aso galtza barrenak, irten dantzara, jarrotu gonak. Aso galtza barrenak, irten dantzara, jarrotu gonak.